AZK podcasta. Komunikazioa gertu. AZKan podcastak sortzen hasi berri garen honetan, gaian aditua eta aritua den profesional bat ekarri dugu gaurko saiora. Eta bide batez, zure herrira, Arrasatera, bizita egiteko aitzakia jarri dizugu. Ainhoa Vitoria, Gazteako irrati esatari eta podcasten arduraduna. Ongi etorri, Ainhoa. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zer moduz? Ondo, bira, esan duzuna, aitzakisa ederra Arrasatera etortzeko eta familiarekin egoteko pixkat eta gustora hemen tertulia egiteko gogoz. Oso ondo, Ainhoa. Bizpahiru urte daramatzazu Gazteako podcasten arduradun bezala. Zein ekarpen egiten dio podcastak irratiari? Nik uste dut ekarpen handixa dela. Azkenian, irratiak dauzken orduak, ez? 24 ordutan beti musika daukegu, baina ez daukegu asterik, igual beste produktu batzuk edo programa batzuk eskaintzeko, igual denbora gehiago behar dauen programak, eta orduan honek emontu dauzko aukera irratiaz gain, beste programa batzuk egiteko, eta gainera, podcasten kasuan edozein momentutan entzuleiken ez, baita, badaukezu aukeria baita edozertaz hitz egiteko, eta badauke nire ustez balio erantsi bat oso interesgarria irratiantzat. Eta gizarte moduan guri norbanakua ekarpen egiten dozkue podcastek? Hombre, nire ustez, batetik informazioa da, irratiak ematen dozkuna, podcastek ematen dozku baita, konpainia be bai, irratiak emoten dauena, podcastek be emoten dabe, orduan daukegu konpainia lehen geneukan irratian, bain daukegu konpainia dozein momentutan, eta nahi dugun bezala be bai, ez? Interesgarria da hori, igual arratsalde baten dauketzu gogua informatzeko, besteetan, magazin bat entzuteko eta humoriaz josila dagoen programa bat entzuteko, ez? Orduan, konpainia informazio beba, podcastek daukien beste baliorantzi hori da, informazioa igual landuago edo denbora gehiagokin eindako zerbait da, orduan, ez dakite eragin egingo duen, gizartean, baina bintzat aportatzen dago eta interesgarria da. Bereziki esango zenuke gaur egun bizi dugun pandemia egoera honek podcastak sustatu edo areagotu dituela? Baina pilo bat, nik ontsa bertan ez duket denborarik danak entzuteko. Intereseko dien podcast horiek entzuteko, eta lehen bai, banek isen noiz entzun hau, bestia, ez dakit nola dosifikatu denboria, ez? Eta gainera, podcastak nire ustez deuken zerbait ona da erresa dala egiten. Edo zeinekin aldau, mikrofono bat hartuta, ordenagailu bat. Gutxi gora bera, zerbait txukuna egin zaike. Eta orduan horrek ekarri dau baita profesionalak ez dienek be, podcastak egiten hausartzia eta gauza oso interesgarriak sortzen dituzte. Ez dauketzu igual profesionala izen bihar podcast interesgarri bat edo kalitatezko podcast bat egiteko. Orduan, hor zabaldu da aukera handi bat eta orduan pandemiak egin dauena da, azkenean aspertuta egon gara eta aspertuta egoten zarenean, igual sormen lana be areagotzen da eta kasu honetan ikusi da podcastetan sekulako, ez dakit, buma izan da, ez? Eta guk ikusten dugu baita irratian EITB ente bezala be, EITB ari da apustu batitan podcasten alde, orduan, hortxe badago. Komentatzen duzu podcastak aukera berriak zabaltzen dituela, ez? Zu irrati mundukoa zara, baina uste duzu beste sektoretan, komunikabideetan, adibidez, podcastak ere abantaiak ekartzen dituela, erabilgarria dela? Nik uste baiet. Azkenean da ikustia aukera bat bezala. Gurosun hori eskaintzeko eta enpresak ikusten badau, igual gure lana saltzeko beste modu bat beba da, ez? Zabaltzen da pixkat aukera guzti hori, ez? Zuk gurosun hori hobetzeko eta areagotzeko eta zabaltzeko eta jendean iristeko beste aukera bada. Orduan,
jo, zergatik ez? Gauza bat urot esan baita, irratia eta podcastak batzutan emotun dauela, podcastek irratia hilko dabiela, eta ez dut ikusten nola, bez, irratiak dauken gauza garrantzitsua da, zuzenean dala, eta hori be oso garrantzitsua iruditzen jat, orduan ez dut nahi irratia hil, Batak ez dabela bestia zapaldu. Hori da. Ze batzutan bai dauket zentzazio igual podcastan alde iten dutenean, igual irratia baztertzen ari nazela, eta hori ez da hola, Baina bai, enpresetan, eta ez dakit edozein enpresa izen lehik, eta ikusten die, batez be igual komunikazio aldetik, eta zuk baldin baduketzu produktu bat interesgarria, igual iristeko beste modu bat da, jendean iristeko modu bat. Uste duzu gaur egungo enpresek erabiltzen dutela abantaila hau? Ez dakit ondion animatu dien, badakit olan kasuren bat edo beste, baina igual gehiago edabideetan ikusten gabiz, eta oso interesgarria prentsan, idatzizko edabideak hasi die podcastak egiten. Ikusten da hor baita, ez da biela gure publikoaren gana iristeko beste modu bat agian. Claro, hori da, orduan, hor nik uste dut abantaiak da zela, kasu honetan podcastak eitxerakoan, orduan animatu jendiai. Oso ondo. Badakazu goguan mimo handiz egindako zuk sortutako podcasten bat mimo handiz gogoratzen duzuna? Nik momentu honetan nire kutxuna da, eitzen abilena, Joko Ona podcasta, niretako da ikasketa bat izaten ari da. Bestakit, badaukagulako patxada hitz egiteko aukera, 3 emakume, musikariak Ebolat Salvador eta Loren Ekanebi elabeitia, eta niretzako musika maite duten einian, ikustia musikariak hor nire onduan euren hausnarketak egiten, eta iruditzen jat dela niretzako opari bat, eta oso gustora egiten nabil. Baina gero badaz batzuk, gaztean inditzugu erreportaiak batez bez, podcast, erreportai eran, hori, irratian ezin duguna kontatu, ez dugulako denporarik, orduan erabiltzen ginen podcasten kontu hau, erakusteko eta kontatzeko, istorioak kontatzeko, Eta kordatzen az berritxarrakek agurra esan zauenean, egin hauen nolako erreportai bat, adituekin, eta, oso arrakastatxo izan zen, eta oso niretzako garrantzitsua izan zen, iruditzen gatelako, bazala momentu guretzako historikoa edo, eta hori azaleratzia edo, interesgarri xazan, eta gero duket beste bat goguan, askarri nauen, Pau Donez hil zanean, aste horretan nik nauken podcast bat egin da, eta bezperan enteratu nintzen, eta esan hauen biot, eta atzalde horretan nahiko azkar, eta ondo gustora geratu nintzen emaitzakin, eta badaukela momentu batzutan igual azken orduko gertatzen die. Improvisazio horrek zuzenekoa ez, baina bai azken orduko. Hori da, eta esatezu, hau da albistea eta honi buruz hitz egin biot, eta hola xin hauen, eta oso gustora geratu nintzen emaitzakin. Entzungo dut. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gomendio gisa, Ainhoa, zer esango zenioke podcast bat sortzen duen enpresa edo norbanako bati, zein hiru ezaugarri izan behar ditu benetan podcast batek arrakastatxua izateko? Nik esango nuke, lehen da bizi, naturala izetia. Zuk kontatzen dozuna, gustora kontatzen baduzu, hori igarriten da. Eta gogua baldin baduketzu, ja hori igarriten da. Lehenengo gomendioa, mikrofonua, ordenagailua, eta zerbait... Alderdi teknikoak, ez da? Baina, ez da dutena, ez dugu bihar blan gehiagi bez. Eta soinu aldetik, zeozelan kalitatezkoa lortzea arresa da. Baina, hori, naturaltasuna bai, gainera, oin batez be, hori ikusi dut aldaketa hori, irratian lehen ziren, ahots, zenduak eta politxeak eta ez dakiztear, eta lokuziola, perfektuak. Eta oin igual ez da hainbeste, hori eskertzen da, baina naturaltasun hori, freskotasun hori, nik uste dut, oin gehiago eskertzen dela. Hotxarruntauak, egunerokoa entzuten diazen. Hori da, hori, eta kontatzeko era bebai, igual ez hain perfektua, hori da. Gero erritmoa bebai, nik uste dut behar dela erritmoa, ez izatea astuna bez, erritmo hori beharrezkoa iruditzen jatik irratian bezala, podcastetan be. Eta informazioa kontatzen dozun hori, igual
pentsatzea, norbaiti kontatzen nabil, informazioa eman, eta konpainia hori eukitzea presente, ez? Norbaiti hitz egiten ari zara, eta pertsona horrek sentidu behar dau konpainia hori. Hori bai iruditzakatela interesgarria, bai. Podcastak sortzen dozu zainoa, baina entzuten dituzu? Bai, nahiko frikianaz, gainera. Bai. Gainera danetik. Oin, egisa da, euskeraz gutxi da zela, baina oin hasinaz da euskerazko formatuak eta entzuten, lan aipatzekotan, kirolari gaitun asko gustatzen jat, eta eskuartean hau da, liburu gomendioak die, baina oso modu, oso freskoak die, bineskak, eta, marabila izaten da, eurak entzutia. Eta gero gazteleraz, pilo bat entzute ditut, danetik gainera, humoria, pixkat protagonista don podcast asko daz, eta, modan gainera, monologistak eta humoristak ari die podcastak iten da, horretxek danak entzute ditut, eta gero informazioakin, zer ikusi daukien batzuk bebai. Badaz batzuk, igual itxotzuenak, minutu baten kontau albistetan zerbait, baina apur bat sakonago kontatuta ba. Zegatik abistitza egiten honi buruz, eta holako gauza interesgarriak da, orduan, ez dago denporarik dan entzuteko, hori da problema. Eguneko zeta hartetan entzuten dozuz? Kotxian zoia zela, etxian? Bai, eta etxian asko. Kotxian bebai, kotxian asko gustatzen jat, konpaini uste, gero kaskuekin kalien, autobusien, eta etxian, batez be etxian, bai. Eta podcast honekin, saio honekin amaitzeko, Ainhoa, komunikazio estrategikoa deitzen diogun termino horretan, ze leku dauka musikak? Zuk ze leku egiten diozu musikari tarte honetan? Musikan, ere ustez, bada tresna, interesgarria izan lehike, erritmo aldetik, estrategikoki zuk gure baduzu erritmoa eman, musikak badauke aukera hori, gainera, badaz podcast batzuk, igual musika erabiltzen dabie iristeko baita publikoana, badakizelako abesti horrek sekulako arrakastatuko dagoela. Orduan, estrategikoki iruditzen jat interesgarria musika. Eta nire kasuan, musikan zentratuta nahuela, nire ustez musika guk jartzen dugu, gaztean kantua jartzen ditugu, baina kantu hoien historioak eta nik uste dut horrek badaukela indarra, eta ez dakit badauke musikak, ez dakit gure bizitzan indarra dauken bezala, garrantzia dauken bezala, podcastetan bai, suposatzen. Abestiak orduan ez dira nola nahi, abo de pronto erabakitzen, benetan, helburu batekin aukeratzen dira abestiak. Bai, nik uste dut, eta jakinda, zein dan zure publikoa, zeinentzat eitzen zabitzen, eta hori kontutan hartu behar da, bai. Oso ondaina, plaserra izan da saio motz honetan zurekin, zure testigatzarekin kontatu izatia. Badakite publikoantzako bai oso interesgarria izango dela. Espero dut. Eta beso zabali jaseko zaitxugu benetan hemen urrenguetan ere. Eskerrik asko, Ainhoa. Eskerrik asko, zuek. Mi esker. Bai.